Beno, bide honetan hasiko gara antzekotasuna lantzen. Lehenengo eta behin ikusiko du zer diren irudi antzekoak. Bueno, hemen ikusten dugunez, bi irudi desberdinak ditugu. Bata txikiagoa eta bestea handiagoa, baina gauza bera ordezkatzen dute, bai? Bueno, bi irudi desberdinak antzekoak dira, euren arteko desberdintasun bakarra tamaina denean. Eta kasu honetan, irudi bakoitzaren aldeko korrespondenteak, hau da, berdinak, altuera eta altuera, hemengo zabalera eta hemengo zabalera, hau eta hau, alde korrespondenteak berdinak proportzionalak dira. Eta proportzionaltasun konstanteari antzekotasun arrazoia deitzen da. Hau da, bi irudien arteko aldeak proportzionalak dira. Hau da, proportzio bat osatu dezakegu. Alde hau 12 zati irudi honen alde berdina, 9 berdin, alde hau handienaren zati alde hau 6. Eta berdin baita ere, alde hau 17, zati alde hau 12,75. Hauek osatzen dute proportzio bat, eta zatiketa baten emaitzari 8 zati 6, edo 12 zati 9, edo 17 zati 12,75, zatiketa hori ematen du 1,3 periodoa, zenbaki honi deitzen da antzekotasun arrazoia. Eta proportzio hau erabil dezakegu, daturen bat falta baldin bada, kalkulatzeko ez ezaguna, proportzio bat osatuta. Beno, orain ikusiko dugu bi irudien antzekoen aplikazio. Bi irudien arteko antzekotasun arrazoia K bada, irudi horien azalen arteko arrazoia K berbi da. Hau da, ematen badigute bi irudien arteko antzekotasun arrazoia eta esaten digute K dela, bi irudien azaleraren arteko arrazoia izango da K berbi, antzekotasun arrazoia baina berbi. Ikusiko dugu adibide bat. Bai, adibidea esaten du. Zilindro itxurako deposito bat margotzeko 12,5 kilogramo margoa erabili dugu. Beste deposito bat ere margotu behar dugu. Lehenengo horren antzekoa eta antzekotasun arrazoia 1,6 duena. Zenbat margo beharko dugu bigarren hori margotzeko? Hau da, badaukagu bi zilindro, bata txikioa beste handiagoa, baina badakigu antzekoak direla eta haien arteko antzekotasun arrazoia 1,6 duena. Eta badakigu txikiena margotzeko behar izan dugu 12,5 kilogramo. Orduan, esan dugunez, antzekotasun arrazoia 1,6 da, problemak esaten duelako. Eta orduan, azalen arteko antzekotasun arrazoia izango da K berbi, hau da, 1,6 berbi, 2,56. Hau da, azalen arteko arrazoia. Orduan, erabil behar dugun margoa, ze izango da? Erabil behar duguna txikiena, margotzeko 12,5, bider, antzekotasun arrazoia, baina azalen arteko antzekotasun arrazoia, 2,56. Orduan, 12,5 bider 2,56, 32 kilogramo beharko dugu. Hau da, biderkatu behar dugu, erabil behar dugun kilogramoak bider azalen arteko antzekotasun arrazoia. Eta hau kalkulatu dugu, 1,6 berbi, antzekotasun arrazoia berbi, azalera delako. Eta orain beste aplikazio bat volumenarekin. Bi gorputzen arteko antzekotasun arrazoia K bada, orduan horien volumen arteko arrazoia K beriru izango da. Volumenarekin antzekotasun arrazoia K bada, volumen arteko antzekotasun arrazoia da K beriru. Eta ikusiko dugu adibide bat baita ere. Hau da, zilindro itxurako deposito bat beste baten antzekoa da. Antzekotasun arrazoia 1,6 izanik. Txikian, sartzen den ardo guztiak 3.750 euro balio badu. Orduan, zenbat balio du handian sartzen den ardo guztiak? Bueno, badakigu, bi zilindro daukagula, bata txikia eta beste handiagoa, eta haien antzekoak direla, eta haien antzekotasun arrazoia 1,6 dela. Eta badakigu, txikienaren sartzen den ardo guztia 3.750 euro balio duela. Bueno, esan dugunez, haien arteko antzekotasun arrazoia 1,6 da. Orduan, volumen arteko antzekotasun arrazoia da 1,6, antzekotasun arrazoia beriru, 1,6 beriru, hori ematen du 24,086. Orduan, kalkulatzeko handienaren gastatu behar dugun dirua ardo guztia sartzeko, bera sartzen den ardo guztiak zer balio du? Txikienaren balio duena, 3.750 bider, volumen arteko antzekotasun arrazoia, 24,096. Hau da, 15.360 euro.
txikienaren balioa bider volumenen arteko antzekotasun arrazoiarena. 24,086 €. Euro. Agur.